Gasteizko mailako liderra du gaur Altamiran, nola ez, hauek lau edo 5 puntuen bila etorriko zaizkigu, eta lan gogorra izango dute ordiziarrek, baina baita ere, nola ez, aurreko astean Hernanin gertatutakotik, arantza kendu, eta berriz ere, orain dela 2 jardunaldi ikusi genuen talde hori izatera itzultzeko aukera. Gurekin gaurkoan, guk ere fitxaketa egin dugu, eta jokalari gazte bat, ezaguna, nazioarteko mailan Espainiako selekzioarekin jokatua delako, eta gaurkoan, jokalari bezala ez, gaurkoan komentarista bezala ere debuta egingo du. Iker, Korta, Ordizarra, egunon Iker? Egunon bai. Bueno, esan dakoa, El Salvadorren kontra, orain dela 2 aste, ikaragarrizko papel ederra egin zuen taldeak, egia esan aspaldi ez genuen tentsio horrekin eta bikaintasun horrekin jokatzen ikusten taldea, ondoren derbi bat, agian ez da partidarik hoberena taldea nola dagoen ikusteko, partida bereziak izaten dilarako beti, eta gaurkoan berriz ere talde oso gogor bat, ez? Bai, egia esan Sanboiana oso ondo da jokatzen, bai, liga guztia oso ondo da jokatzen, rugby maila ederra erakutsiz. Eta, bueno, nik uste dut Hernaniko akats tekniko batzuk egon ziela, taktikok, baina, bueno, ikusi zan ekipoa aktitude honakin juntzala Hernania eta derbio irabazteko goki. Baina, bueno, nik uste dut gaur partidu politiko ikusiko deula eta gerra emango dio Sanboianako hoi. Edergi, baina horrela den, 15 ekin goatz, Ordiziaren aldetik, batarekin Krende, 2arekin Garzia, 3arekin Lomax, 4arekin Kitxof, 5arekin Alvarez Deulate, 6arekin Tudela, 7arekin Goia, 8arekin Muagututia, 9arekin Suso, 10 Krol, 11 Puyadena, 12 Simpson, 13 Aldanondo, 14 Aizpun, eta 15 Hasford. Eta Sanboianaren aldetik, talde indartsuan hola ez, batarekin Balsalobre, 2arekin López, 3arekin Txitsua, 4arekin Puigbert, 5arekin Txinman, Jamie Txinman, aurreko denboraldean Ordizian jokatzen aritu zen Zelanda berritarra, 6arekin Van der Ben, 7arekin Sanz, 8arekin Tauli, 9arekin Garzia, 10arekin Apikotoa, 11arekin Cuenca, 12arekin Baker, 13arekin González, 13arekin Baro, eta 15arekin Puig. Horixe taldea, hasi da jokoa, eta oraingoz behintzat, baloia zelai erdinguruan dugu, beraz, oraindik ezin daiteke esan zelaiaren jabetza behintzat talde batek hartu duenik, ez? Bai, garbi. Nik uste, orain ikusten hasieratik ikusten da partidu paretxo izango dela. Ea, hola mantentzen dugun intensitate honekin, partidu guztin zehar egia esan. Hori da, ez dakit, taktikoki gaurkoan nola planteatuko duen partida Anpo Ordiziak, badirudi, Sanboiana, 3 laurden horretan ongi mugitzen den taldea dela, ez? Gehiago agian aurreko indarra baino, ez? Bai, nik uste gaur oso garrantzitsua izango dela baloien posesioa ondo eukitzea eta ez galtzea baloiek edozein moduta. Gero ikusten da guk ere 3 laurden politia dauzkeula eta ea gerra hortan irabazten dion. Hori da, ea bizkorrago eta aztiago ibiltzen garen. Hor txikusigu berriz ere, Iñaki Suso orain dela 2 jardunaldi berriz ere aukera izan zuen, eta ordundik bera dabil, 9 postu horretan lanean, eta aipatzekoa baita ere, Oier Goia denboraldi hasieran postu hartzen hasia zen dagoeneko, eta konturatzerako Imanol Aldanondok ere postua bere ganatu du, ezta? 13 postu zai horretan, gainaz, arduraskoko postu horretan. Bai, nik uste 13 postue oso garrantzitsua dela eta Imanol erakusten ari da, dan jokalarie. Defensan oso ondo ibiltzen da eta, ataken karentzi batzu dauzke, baina oso gaztea da eta hori pixkanak alortu da. Bai, jauna, 2 zaldar beraz, 15ekoan gaurkoan, Kori Simpsonek ostigoz aurrera, 0 baloia, arazorik gabe, hartu dute Sanboiekoek, 10 zenbakiari, apikotoari, pasa diote baloi hori, azti hor, Ordiziarrak ongi, ez da, Iker, lehen da biziko plakaje hori oso garrantzitsua da, psikologikoki ere, ez? Bai, oso ondo ikusi dugu igoera oso nahi izan dela, eta Dani Aizpunek oso plakajena sartu da, bai. Egia esan kemen, handiko, jokalaria dugu, Beasain darra, gelditu da berriz ere jokoa, eta melea izango da, ez? Bai, ea uste lehenengo melea da, bigarrena, baina lehenengo ez da ikusi gauza askoik, melek oso garrantzitsuk izango die gaur. Ederki, eta ikusten dugu, aipatu dugu, Jamie Txinman, aurreko urtean Ordizian ibili zen, papelona egin zuen, mutil fina, baina, egia esan gehiago espero zen agian, edo 4 postu horretarako beste gauza bat bilatzen genuen gehiago, agian Kitxofek ematen diguna bilatzen genuen gehiago, ezta? Beste jokalari mota bat da, baina denboraldi bikaina egiten ari da Sanboin, ezta? Bai, nik uste, da 2 segunda mota oso desberdin,
bat oso gogorra, raketan oso ondo ibiltzen dana, eta bestea gehiago estilo teknikoa dago, ez? Bai, estilo osoa, bai. Ederki, gu gogorrarekin geratu gara eta esan paper bikaina egiten ari da hanpo ordizian jokatu dituen partidetan. Jabetza horrengo honetan, Sanboientzat, baloia bizkor mugitzen, ongi. Hortxe, biak pase ona, 14 bakairentzako, Baro, ies egin du, bakarrik doa, harrapatuko dute ez, iritsi egingo da, eta bai, entxegua, begira, ongi deskargatu dute hor, baloia, konturatzerako bakarrik geratu da, gizon bat bakarrik aurretik, eta horrelakoetan zaila izaten da. Bai, horrelako kontratakek, ekipoa ataken digo oso ondo, deskolokauta harrapatu digu eta atzeraka. Ederki, 5. minutuan gaude, huts eta 5 aurretik Sanboikoak. Eta nola ez gauzatzeko aukera izango dute, hauek ere, lehenengo kolpea kontra izan dugu partida honetan. Baina beno, partidak luzeak dira. Eta azkeneko asteetan Altamira berriz ere garai bateko gaztelua izaten ari zen, beraz, ea gaurkoan ere horrela jarraitzen duen. Badoa 10, apikotoa izango da, ostiko gotako duena, ea zer egiten duen. Bai, arazorik gabe, Barrura. Eta 2 puntu gehiago izango dira Kataluindarrentzat, huts eta 7 markagailuan 6. minutuan. Eta zaleak Ordiziari animatzen egia esan, aipatu dugu, txakur giroa, belainoa, lambroa, hotza, eta gainera zubia. Bez egun txarra zen zaleak gaur animatzeko, baina ikusten dugu, ez? Armaia behintzat. Bai, normala bezala, beteta ditugula, ez? Beteta ikusten da, bai. Oso garrantzitsu gaur taldeai laguntza. Bai jauna, gogoan dut oraindik Salvadorren aurka zalek egin zuten bultza hori, taldeari ematzen bultza hori, eta horixe da. Hanpo ordizia behar duena. Phil Hasford, rostikoz aurrera. Gora pixkanaka, Sanboikoak ezagutzen, Lopezek hartu du baloia. Apikotoarentzat. Ez, barkatu hori. Bai, apikotoa. Apikotoa zen, ostikoz kanpora. Beraien apertura, eak daukean jokalari hobenetakoa, hoberena ez esateagatik, bai. Eta ez da gutxi esatea, aurtengoan asko indartuen taldea izan delako, ez? Hauek garbi zuten aurten helburua goran egotea edo txapeldun izatea zela, ez? Bai, aurreko urten intzuten estrategia izan zen hasieran fitxajerik ez ekarri, eta azkeneko 2 hilabetetan fitxaje osonak ekarri mantentzeko. Eta aurten ikusi da, aurreko urteko pare bat fitxajekin gehatu diela, 12 adibidez, eta hoxe, goran eoteko asmokin. Bai jauna, eta hortxe daude, eta gainera joku bikaina egite, berazea gaurkoan zer gertatzen den, hor baiezkoa egin du Ikerre, gustatu zaizu, ez da hor taldeak egin duena? Bai, nik uste oso garrantzitsua da norbait sartzen denen apoio oso gertu egotea, eta hor ikusi da, ondo taldea. Hori da, burrukabietan taldekidea gertu egotea beti da komenikagarria, eta betxatzen dut Tuxaren bila, joango zaigula, Kori, bai. Eta botea, ez kanporatu zenea junda. 8. minutuan gaude, huts eta 7, Sanboi aurretik. Eta Xapo prest, Tux hori ateratzeko. Tuxak ere garrantzitsuak eta esan daiteke orain arte agian nahiko ahultze bilela taldea, ezta? Bai, bueno, nik uste dut... Kontuz hor, arrisku jokaldia, Richard mogotutea baloiarekin, ongi bultzaka, metroak egiten, ederki geratu dute hoi, baloi hori gurea da oraindik. Erasoan, Ordiziarrak, baloia mugitu dute, beste alderan jarri dute pixua. Ederki hor, nor genuen hori, Iker, ez dut ikusi. Cory Simpson lurrera joan dena, baloi atzera Iñaki Susok, Alvarez Deulate derentzat, bultzaka, ongi ari dira defendatzen ordea, hor lasaitu baloia berriz atera bar da, goazen mugitzera jokoa, Dani Krolek aldamenera, Kitschhoff zen hori lurrera joan dena, berriz ere baloiaren bila, Iñaki Susok atzera, Dani Krol ostikoz lastima moztu dute, Dani aizpun bila eta kontuz, bai, arriskutsua jokaldi hori, erorketa horiek ez dira onak izaten. Bai, airen harrapatu don kontaktun eta hoi... Nahi gabe izan da, ez da intentzi txarra izan, baina bai. Garbi hoi txartel hori da. Ea linierak ekik ze esaten dion arbitro, baina nik uste dut garbi hoi txartel hori da. Abiso eman dio bintzat, marrazainak, epaileari, ea zertan geratzen den.
Eta zorta izan du, Danik erorketa horiek arriskutxoa direlako, gima lepoarekin erori ezken edo, behintzat bizkarrarekin erori da, eta beno. Bai, hor lepokin erori eta, aberi politiein nahiket. Bai, alare ez da zer gertatu eta gogorra du Dani Aizpun, beraz, hortxe, garraitzen du zigor kolpea izango da, eta txarteli bestia atera, edo bai? Ezakit, nik uste... Oraintxe apikotoa ditu du, bai, badiru dio, bai, txartela aterako diola, ez dira dos jartzen nori atera bar dion. Gerturatzeko eskatu dut, bai, txartel horia, oso garrantzitsua da olako jokalditan txartelak ateratzea, bestela partidue junin daik eskutatik, eta, bai. Ergio, 14, zenbakia, izan da, 14 izan da, ez da? 14ari atera dio, hain biak bildu ditu hor. Ez, bestea, bai, arrazoia. Zazpia, Sanz. Bai, Ruben Sanz hau, 84ko jokalari da, oso ona, Espainiako seleziokin ibilitakoa, bai 7 eta 15. Eta nik eukidet posibilidad berekin jokatzeko. Eta bai, jokalari oso langilea. Bai, eta 84koa izateko ondo gorpuztuta dago mutila, Bai, beti da nik izan da oso fuertea. Ederki, 10 minutuan bat gutxia horekin jokatuko du San Boianak. Eta Ordiziak zigor kolpea izango du, eta behira, Tuxaren bila, bat gutxiago horekin, ez da, zulo gehiago, merezi du, ez? Berez delantera indartxugoa daukeu, eta eak bat gutxi goean da, mol baten bidez, barruraino sartu daikeun. Baina, Tuxa, beraien 22 marra barruan, Xapo, katzera, Oier Goia gora, baloi hartu du arazorik gabe, mol bidez aurre egin nahi dute, baina azkenean lastima hor, jokaldi politia egin bai dute, despistatu zituzte, baina azkenean eizatu eta galdu egin dugu baloi hori, ez da Iker? Bai, hor ez da nahi hon izan da, apoiok ez die gerturatu eta baitxe. Nik uste despiste horretan taldekideak ere despistatu dituztela, ia ongi atera da, baina lastima bukaran bakarrik geratu den horri. Baina daldan ondo zen hori, lurrera joan dena, baloi horre gurea behar du, Iñaki Suso, atzaparrak sartuz, baloi atera, Mikel Gartziarentzat, Mikel Gartzia aurrera egin nahian, lurrera joan da Naparra, berriz ere baloi bila Ordiziarrak. Pitatu do hor plakatzaia, plakatzen do momentun, askatu eta junin bardarraketik, eta ez hor ikusi duen bezala behaien talonadorea kopet, bakatu da hortxe. Bertan plakajea egin eta ez du jokatzen jarraitzen utzi edo, ez? Bai, azkenen horrek dingatzen za, eta baloi ateratzea gehiago kostatzen da, orduan. Nori, oztopo egiten ari zara eta beti ere, aipatzen dugu moduan, gainera, Rubiko araua beti ere, jokua irabazten ateratzeko da, ez? Baloia gehiago mugitzeko. Guztea joku egotea, eta bai, garrantzitsua. Ederki, zigor kolpea berriz ere, eta oraingoan bai, Danik, makiletara botako du, ea! Bai, erditik australiarrak, beraz, lehen da biziko 3 puntuak. Goierritarrentzat, 3 eta 7. Eta partidu asko dugu, aurretik oraindik beraz, edo zer gauza gertatu daiteke. San Boianak, erditik, aterako du, 12 zenbakia, lehen Ikerrek aipatu digun, Baker hau. Jokalari ona, aipatu duzu, ez? Lehen urtean... Bai, oso jokalari ona. Denboraldi bukara indartxo izan zuten, eta gaima jokalari hauei esker izan zen, ez? Bai, nik uste garbi San Boiana horreko urten, bai, permanentzia lortu zen, eindako fitxajen gatik. Hori da, Gabon inguru horretan, ez? Bigarren erdi horretarako. Begira, Bigok estrategi hori jarraitu du urteetan zehar, eta urtero ongi ateratzen zaio, oraingoz behin. Hortxe! Oier Goia, Izaldarra aurrera egin nahian, lurrera joan da, baloi atera nahi dute, baina ez, horixe, oraingoan ere, ez, garbitu ez izan, ez? Bai, plakatzaia ez jutea. Hoi, talde asko egiten duten gauza bada, eta arbitro batzuk usten dute, batzuk permisiboagoak dira horretan. Bai, hoi da. Garbi ikusten dugu gaurko jaunak ez dola utziko, eta guretzako hobea izan. Mezu hartzen joaten dira, ez? Honek ez digutziko gaur hau egiten, ez? Hoi da, garbi. Ederki! Hortxe Ordiziarra baloiarekin atzera Danik Rolentzat, honek hori pase hori gaizki, eskerrak, begira, Asier Alvarez Dulate azti ibili da hor,
Beikerrek oso errez zuelako baloia jasotzea, azkenean jaso du, baina ordurak ordiziarrak leku hartuta zeuden, atzera berriz, zenbakia, Balsalo horre, haure jokalari klasikoa, ez da, zenbat urte, eraman gote ditu honek. Bai, asko, eta... Taldea jokatzen. Aldamenera berriz ere, aldez aldatu dute, oso ongi hor, Sanboikoak. Linierak pitatu do pase aurrera jundala, garbi ikusti dugu. Aurren harrapatu digu eta nik uste garbi ezala. Joño, bai, eta eskerrak. Garbi ikusten dugu behaien joku edala, baloie moitu eta moitu eta moitu. Gure defensa zabaldu inbar da askoz gehiago. Horrela den, melea berriz ere, eta Ikerrek aipatu duena, aurrean indartsua gara, teorian behin ipein, berazea, jokaldi hauetan gure nagusitasuna erakusten joaten garen, ez? Bai, eta gainea behaiek delantero bat gutxiko dare, ea mele hau gol behar lortu daike, une edo. Hortxe atzera, Dani Kroll baloiarekin, Cory Simpson. Atera dute Jamie Chipman, baloiarekin, gogoratu. Zein beso luzea dituen gizonek eta zein zaila den geratzea, naiz eta plakatu oraindik besoak askatu eta pasea emateko gai. Bai, beso eta hanka oso luze dauken jendei oso zaila da. Eta ongi mugitzen direnare. Bai. Baita ere, beso luze izan baina askoz. Baldarragoak direna, baina ez lehen aipatu jokalari tekniko eta fina dela. Ea gaurkoan ez duen gehiagi erakusten. Tuxa, izango da, Sanboirentzat, Lopezek aterako du. Bitartean 16 minutuan gaude eta 3 eta 7 jarraitzen dugu markagailuan. Lopezek Tuxa, gertura Jamie Chipman, Molbidez aurrera egin nahian, Sanboiekoak. Ari dira, pixkanaka metroak egiten, entxegu marrara gerturatzen ari dira. Beste aldera indarra egiten kontuz. Jende gehiago behar da hor laguntzarako, ez Iker? Edo? Bai. Olako mol... Eta entxegua izan da, azkenean gainera? Bai, entxegua. Olako mol bat, edo hasieran estrategia hona daukezu eta baloie dauken alurrea bota. Edo bai pantalla iten utzi, edo bultzatzen oso zaila izaten da. Beraiek ondo formatzen badute... Oso zaila da, geratzea, ez da? Bai, mol bat ondo formatuta dauna, ataken dauna irabazteko papelak dauzke. Kontua delako agian, kanpotik behiratu iruditzen zaizu. Joño, inguruan jende gehiago, zerratik ez diote lagundu. Noski, horiek molera sartuko alira, ikaragarri zulo bordoa geratuko lirateke, ez? Bai, kanpo alden, bai, garbi. Lastima, baintxegu bat gehiago, hanpo barkatu Sanboirentzat, hanpo Ordiziaren aurka, 3 eta 12. Oraindik lehen zatiaren erdira, iritsi ez garenean. Ostikoa, gauzatzeko aukera, apikotoak, hortxe da. Barrura, berriz ere ez du kalerik egin, 2-2 apikotoak. Ez da sartu baloia. Ez da sartu? Ez, linierak ez dute altxa banderik. Hain garbi ikusi dut, epaiari begiratu ere ez dela egin. Normalan beti epaiak altxatu arte, baina... Bai, begira, gaur efekto visuala egin digu horre. Bai, eta gaina ostiko zai etzan, hasi que... Bai. Arraroa ez sartzea, holako jokalari batek. Posten gara, 3 eta 12 jarraitzen dugulako markagailuan. Ongi hor, Roger Goia. Lastima ies egin dior xapori, Jamie Chipman, aurrera, baloiaren bila hortxe atera du Garziak. Baloia eskatu garran bera saiatu da zuloa egiten, ez du lortu berriz eratera dute baloia, bultzaka. Berriz Balsalo horre baina erki geratu dute hor. Presio ona defentsan, oso ona. Bai, baloia berreskuratzen esteritzegu geratzen, apikotoak baloia ostikoz hor, ongi, Ordiziarrak presioan. Alare, Beikerrek lortu du ostikori botatzea. Ea, Dani Aizpun, oso ongi, baloi hartu du, hori gurea da.
Eta zer gertatu da hor? Berriro ere plakatzaia ez jutea. Garbi ikusi da, amairue Federico González plakatu do eta ez da jun. Eta hor ez do utzi ordizikok baloia azkar lortzea, eta hor oso garrantzitza. Behin eta berriz ari dira erortzen, akats berdinean, komila artean, voluntarioa izan daitekelako, eta hori izan daitekelako beraien partida planteamentua dugu gaur, ez? Bai, garbi ordizikin behar duna da, baloie moitu, eta behaiek, saiatzen nahi die, baloi txarrak ateratzen raketatik, eta bai, lento, gasik... Ederki batuxa, izango ordiziarrentzat, Jon Ander Krende xapo ateratzeko prest, 20. minutura iritsi gara, lehen zatian erdira, eta 3 eta 12. Sanboikoak aurretik gogoratu, Orezko mailako liderra dela gaurkoan Altamiran, bisitari duguna. Asier Alvarez deulate baloiarekin, ordiziarrak atera dute, ongi hor, oier goia egia esan, indarrik aragarria du Mutillonek, aurrera egin nahian taldea, galdu dugu, lastima, apikotoak, aldamenera, Beikerrentzat, Beikerrek ongi utzi dio baloia hor, Gonzalezi, aurrera egin nahian, ordiziarrak horraztiago ibili dira, baina ez dugu baloi hori berreskuratu, apikotoak ostikoz berriz, baloi horre gurea behar du, bai jauna, ordiziarrak orain aurrera egin nahian dabiltzanak, egizatu dute hor goierritarra, atzera, Iñaki Suso, ostikoz da Nikrolek aurrera, ongi fil, Jasfor hor, presiora, apikotoari bote txarra eman dio, ongi egin du hor, keinua, baina jokoa geratu da zuen, ordurako. Pitatu do... Zer pitatu du horrek? Jokoz kanpokoa. Dani Krolek ostika bota do, eta bere aurretik dago norbait... Fil aurreago, edo hori erabaki du bintzat epaia, ez? Zigor golpa izango hor, bazirudien, korriga ikusi dugunean Garzia azkar ateratzeko intentzia zuela, baina, bueno, azkenean geratzea erabaki dute, eta, bai, ostikatzen saiatuko dira, 3 eta 12, sartuko balute 3 eta 15. Eta garren minutua, eta ikusten dugu bainera, zazpitzen bakia, Sanz, ateratzeko prest dagoela, zigorra amaitu zaio, eta begira, superioridade hori edo, azkenean kontra etorri zaigu, entxegu bat gehiago sartu digutelako, Sanz egon ez da bitartean, ez? Bai, garbi ikusi da, beraiek talde oso ona daukea, eta bai, naiz eta bat kanpone izan, Eta badakite, modu horretara jokatzen baita, ez? Falta horrekin edo... Bai, garbi. Bortxe doa, apikotoa. Ea zer egiten duen. Baiet, esango nuke oraingoan ere, eta ez da ere, baina bazirudien sartu dela, Nik bai pentsatu dut, baina beratik pasatu. Betik, ez da, etzen iritsiko. Bai. Hemen dibintzat, bazirudien bai ez, baina poste gara horrela ez izateaz, beraz, 3 eta 12 jarraitzen dugu, 22 garren minutuan. Ostikoz, Kori Sinsorek. Ez zai hori nahi bezala atera, ikutu egin du hor Garziak, 14 zenbakiari honek Sanz aurrera, geratu gote dute, azkenean bai, lurrera joan da hau ere, atzera Garziak, apikotoari, apikotoak Beikerri, Beikerrek 15 zenbakiari, putx dugu, hor ordiziarrak harrapatu dituzte, Kataloindarrak, Garziak horti baloi atera, berriz ere zulo bila, Sanboiegoak, lurrera, Jamie Chinman, baloiarekin, lurrera joan da hau ere, berriz ere Garziak aldamenera, pikotoari ongi utzi dio baloia 8 zenbakiari, tauli dugu, hau ere klasiko dagoneko, Beikerreki ez egin, eta iritsi egin da hau ere, entxegua, eta oso mugimendu gutxitan gainera, ez? Bai, nik uste behaiek oso efiziente die, baloi bat lortzen dutenen, bai kontratake bidez, edo baloi ondo moituta, hori lortzen dute, baina guk defensa gehiago zabaldu beharra dugu, garbi. Edo zabaldu, edo hitz egin, kanpo alden atakatzen dutelako beraiek. Eta pixka bat eraso mota horri ero aztiago egon, ez? Egia esan, sentsazioa eman du, bat zikoan, bat kontrazetorren baloi askatu, urrengoa joten zen, bestetan. Hau da ez, oso prozesu, iaia dominoko piezak erortzen joango ziren bezala, entxegura iristeko. Errazegi, iritsi dira, hor,
Eta kontua kontu, 3 eta 17 markagailuan, 24. minutuan gaudenean. Eta beno, azkeneko bietan kale egin du, apikotoak. Eta zer egiten duen oraingoan. Eta ikusten dugu hor, makila azpian, txarla bat izaten ari direla, ordiziko jokalariak. Ez da iritsi orain honetan, ez di ongi eman, pinportara ere jodio, baina egizan zuzentzi joan bai orain honetan bai ikusi dugu ez dela iritsi. Eta begira, lautik bakarra, asmatu du ez? Bai. 3 kale egin ditu. Arraroa. Ba bai, oso arraroa, Ikerrek aipatu dugu bezala, maila handiko jokalari eta ostikatzaia delako apikotoa. Egi esan, izen horrekin euskaldunera ematen du, Horrek baserri izena dauka, agian... Etxean bezala sentitzen ari da eta azti ordiziari punturi sartu nahi. 3 eta 17, 25. minutuan. Lastima hor. Baloi hori galdu dugu. Zortea izan dute. Bai. Justu botatu dolako zela igorru. Hori da. Bai. Hori nahi eta egitean. Jazta. Zaila izan behar du. Hor ikusten dugu, min hartuta dugula jokalari bat. Baina begira, badirudi Baker jokalari hona izatea zain fisioterapeuta ere badugula. Bai. Berak, egin dio guztia. Garrantzitsua mele hontan buelta ematea partidu, garbi. Nik benetan ikusten den meleen indaikeula melea mina handia. Eta bultza hori izan daitekela gaur ordiziaren indarrik, handiena bai. Bai. Baina horrela den, egia esan azkeneko... etxeko partiduetan behintzat aurrean indartxo ikusi gu taldea, gaurkoan ere horrela izaten den, eta hori zergatik ez markagailuan nabaritzen den. Esan dizuten bezala. Horrek honetan bai lortu dute, ongi ez da hor mele horretan bultzaka, nabarmen mugitu dute, Sanboiko talde osoa, eta hori da. Aktitudea, hori da aktitudea. Mele baten bultzaita. Eta ongi bultza egitea gainera beste taldeari baloia kendu arte. Horixe da, behar duguna hori da ikusi nahi dugunan Pordizia, 22 barruan. Sanboiekoak, ostiko zorain beraiek, urrunduz, kanpora zuzena joango da baloi hori. Hiru eta 17 marka joan eta 3 minutu. Gerantzaizkigu 30 margarrenera iristeko. Ez dugu aprobetxatu, melen lortutako zigor golpea. Olako situazioetan lasaitasunez hartu da. Buelta eman diogu partidari, baloia lortu dugu eta ez dugu probetxurik atera, ez? Baina, bueno, nik uste, bidea zein den, jakite goitzat, balio du, ezta? Bai, garbi. Eta bain ikusten dut taldea. Eta hemendik aurrera. Hor txordiziarra, gogi hor aurrera egin nahian. Ikaragarrea. Richardrek, zuzen, direkta sartzen duenean, zeba metro egin ditzakeen, hor txerakutsi digu. Lastima baloi hori galdu dugun azkenean. Baina ez. Bazioen azkarrek atera dutela horti baloia, ez? Bai, linierrak baldin badauke ja markatuta. Esan nahi do, talde bakoitzeko bi jokalari daela tuxe formatzen, eta horren ezin da baloie bizkorra atera. Ba, tuxe arrunta izango da azkenean. Eta entxeguren bat lortzen dugun, atxeen aldira joan aurretik, ez da psikologikoki garrantzitsua izango zen. Bai, oso garrantzitsua. Tarteak bigarren zateari begira eskuragarriagoak izateko, ez? Bai, eta egia esan, 3-17 horrek ez da erakusten, benetan ikusten nahi gehan, ez? Nik uste dut, hor bizi baloie daukenen min egiten do, bakarri falta zaiguna da, iritsi eta puntuk lortu, puntuk. Hori da, egia esan, bai, badakigu Sanboi talde hona dela, baina ikaragarrizko jokoan erakusten ari direlako, ez? Egia esan, iritsi direnean oso errez egin dute, baina esan daiteke jokaldi puntualak izan direla, ez? Bai, garbi, nik uste dut hor bizi aurpegi ematen esan dizuten bezala hasieran, eta partidu paretxo da, bakarri marka juko ez dola erakusten zelaien ikusten nahi gena. Baina, pixkanaka honi buelta ematen, joaten garen. Eta ez da idan zer gertatzen den, jokoa geratuta dago. Richard uste dut lurren da, hola? Min hartuta, bai. Tapatzen digute jokalariek.
Egia esan kolpe bikaina eraman du hor, 3 jokalari bat zituen, txipara igota dagoeneko, eta azkenean horrelakoetan kolpe egin geratzen dira jokalariak. Oso zaila da Richard gelditzea, eta beti ikusten dugu partidu guztitan, 3, 4 eta Hernanin gogoratzen naiz 5 jokalarin arten gelditzea. Imaginatu. Egia esan ikaragarria duen potentzia eta zein metro gutxitan ze abiadura hartzeko gai den duen potentziarekin gainera. Bai. Horretik daraman indarrarekin. Bigarren denboraldia du Richard Mogotutia Samoarrak Ordizian. Eta egia esan emaitza honak ematen ari den jokalaria da. Ez da horregatik. Daramatza 2 denboraldi. Baun Lomasek bezalaxe, hori ere aurrekaldean lan ederra egiten ari bai da. Ez da erreza 3 on bat bilatzea. Eta Ordizia bilatu zuen. Orain 2 urte. Hortxe Samoidarrak berriz ere erasoan lurrera joan da. Baloia atera nahian da Biltz. Garziak atzera. Apikotoaren zat. Beik erregor ostikoz. Phil Hasforrek harrapatu du. Philek ere baloia aurrera bota nahi izan du. Ongi hor. Azkenean pasa da baloi hori. Kanpora joango da. Eta melea Philek txutatu duen puntun. Beraien alde edo gure alde? Beraien alde. Guk ostikatzen danen eta entxegun arratik pasatzen danen. Pasatzen danen, ostikatu den lekutik, melea izaten da. Bai. Hor ikusten dugun bezala, markatzen do epaile jaunak. Horregatik gustatzen zaigu, Rugby munduko komentaristak izatea. Ez etxeko bakarrik guk ere, horretik asko dugulako, ikasteko eta rugbia Goierrin behar den bezala zabaltzen jarraitzeko. Uste guztiok ikaste joan bar garela eta eskertzen dizugu Iker, eta hori da nahi duguna gainera. Gauza guztiak eta azaltzen joatea eta arauak eta pixea zelaian gertatzen dena, ba guztiok hobeto ulertu dezagun, ez? Bai. Hori da helburua. Bai, nik uste gauzo garrantzitsua dela rugby bezalako jok. Hor ederki, Dani Kroll da aurrera doana, ies egin du eta bai, iritsi egingo da Australiarra, eta entxegua Ordiziarentzat. Aipatu duguna lehen. Gauza hondirik egin gabere, asmatzea da, ez? Bapatean eta begira zeinen errez lortu duen azkenean, ez? Garbi ikusi deuna izan da beste mele bat janin dieu, baloie lortu deu eta Richard iride atera da eta mele hortan lortu duen bentaja hori aprobetxatu dodanik garbi. Eta lehen aipatu duzuna, lehen mele batean nola buelta eman digun da, joño, ez dugu ezertarako baliatu hori. Borain honetan bai, ez da? Hori da. Taldeari da ikasten gaur zer egin behar duen eta ari da hobetzen, ez? Bai. Ederki, 8 eta 17, 32 minutuan, 8 minutu falta dira lehen zati amaitzeko, eta oraindik ostikatzeko aukera, eta bueno. Bazpare aurretik ez du ez esan, baina ostikoiek kale egiteko txarrak izaten dira. Beraz bai, 2 puntu gehiago, eta 10 eta 17, begira, beste entxegu batera. Partiduan gaude. Bai, esan dizuten bezala, orain bai ikusten da markagaiun, benetan zelaien ikusten nahi gana, ez? Azkenen Ordizi aurpegiei damaten, Sanboiana bezalako talde garrantzitsu baten kontra, eta markagaiuan gertu egotea merezi du, eta zeratik ez, espero dugu partidu amaieran, aurretik egotea ere, merezi izatea egia esan, gogoan dut orain 2 aste Salvadorren aurka partidara etorri ginenean, partida ze aurretik arkaitzi esan egola, gaur bildurra ematen dindiri honek, Eta esan zean, guazen ikustera, eta esan azkenek urteako partidarik handiena ikusi genuen, eta gaur ere, azken aldian bildur gehiegi dut agian, baina Ikerri berdin esan diot, gaurkoan bildurra ematen dit, eta zu berantzeko zora esan diazu. Bai, nik esan dizut. Asten zehar ekipo oso ondo da entrenatzen, eta nik uste gaur buelta emateko, Hernaniko partidue taktikoki arazo bat egontzala, eta ez talden aktitu. Garbi. Ederki, erasoan berriz ere, Sanboikoak, Baker baloiarekin, aurrera egin nahian, ongi Ordiziarrak, joan Tudela, jokalariak eratu nahian, joan dazke lurrera, asti baia hor, Jamie Tximari, ies egin dio baloiak, lurrera joan da Zelanda berritarrak, Garziak atera du baloia, askatu dute, apikotoa da, orain honetan aurrera egin nahian da biena, azti da hiltza ordea Ordiziarrak, orain dik ez tira 22 marra, barruan sartu, Sanboidarrak, orain honetan bai, 34. minutua sartzen garen honetan, 10 eta 17, eta Baker regorri ies egintzen, baina jokuak eratua zegoen. Ez da eta bantaia. Bai, linierak esan dio epai jaunai, zer gertatzen den.
Ba, hortxe izketan ari dira biak. Nik uste txartel horin bat egongo dala. Eta guretzako izango dela, ez? Ikusiko Itxura da. guztia du. Itxura guztia du zer gertatzen den. Bai, zigor golpea gure kontra pitatu do, así que suposatzen dut. Ba, hortxe. Niak Isuso eta deitu duena. Oier Goia. Oier Goia da. Bai. Eta? Txartel horia uste dut Oierri eta Ruben Santzi txartel gorria lehenauko txartel horingatik uste dut. Ez dakit Oierri txartel hori edo gorria atera dion. Iruditu zai gorria atera diola. Ba, ez zaigo oso argi geratu, baina badirudi Ruben Sanz ere kanpora doala. Bai, Ruben Sanz txartel Beraz, Santi gorria gorria ziur. ziur. Orain ez dakiguna da, Oierri horia atera dion edo gorria atera Bai. dion. logikona izango zen Oierri hori ateratzea eta Rubeni nola bigarren txartel hori da. Gorria izatea Hori da, dagoeneko. bai. Joño, partidu motza. Rubenentzat gaurkoa. Eta bi jokalari haue gaina Oier eta Ruben batea egon die Berai gero selekzio, ezagutzen dira, ez? bai, selekzio. Adin, ingurukoak izango dira. Oier nere adinekoa da, Ruben baino urte bete gaztegoa. Gaztegoa. Bai. Ergi! Eta Oier ere, Ruben bezala, duen adinerako ere, ongo txuleta batzu jandakoa. Bai. Ergi, amarrak eta amazazpi, barkatu, amarrak eta amazazpi markagailuan, 36. minutuan, eta pikotoak hostikoa. Botako du, ea. Ba bai, orain honetan bai, bosgarrenean asmatu du berriz. Lehenengo asmatu du, 3 kale egin ditu, eta bosgarrena berriz ere barrura, beraz, 10 eta 20 markagailuan, 36. minutuan gaude, eta aipatutakoa, ba, zalantza horrekin geratzen gara, Oierrena horia edo gorria izan den. Nik uste dut horia izan dela, Bai, ze logikoena Sinbinen hori izango litzateke, eseita dago beko bai, ederki. Sinbineko eston, así que nik uste dut. Jalare, bigarren zatira arte ez dugu berriz ere jokoan ikusiko, 4 minutu geratzen direlako lehen zati hau amaitzeko, eta 10 minutukoak izaten direlako kanporaketak. Nik uste garbi orain beraien zelaien gaudela, lehenengo zati egukatu baino dena puntuk lortu behar Etxegu ditugu. bat, eta begira, etxegu bat sartu eta ostikoarekin 3 puntura jarriko ginateke, eta bigarrengo zatia beste izpilitu batekin hasi ezakezu. Bai, garbi. Bai horrela den, eta begira, Iker, melea berriz ere. Jokaldia gaur gustatzen ari zaigu, beraz ea zer gertatzen den, bi taldeak prest. Bi taldeak, leku hartuta, Iñaki Susok, sartu du baloia, ongi Ordiziarra, bultzaka ederki, Richarrek atera du, badoa bera bakarrik, aurrera, biren artean geratu dute azkenean, 22 marra gainean, erori da, haupa Ordizia, aurrera egin behar da, Rasier Albanez deulateko hor bizkarra jarri eta lurrera joan da, baloia atera nahian da biltz, Richarrek berak hartu eta aurrera egitea erabaki du, lurrera joan da ere, baloi hori gurea da, berriz ere, kolpez kolpe, pixkanaka, aurrera egin nahian, goi herritarrak. Okoa martxa garraitzen du, ongi hor, Richarri ikaragarria, metro batzuk egin ditu, erlojuak aurrera jarraitzen du, Bentajakin gare, bentaja. Abantaia dugu gainera, aurrera egin behar dala ere. Ba ez, bueno. Baina ondo, beste mele bat, eta beste mele bat orain, ensegu marratik 10 metro da. Eta sobertu hori da. Bai, aprobetxatu behar da bain. Edo bai, zigor golpe bat lortu melen, edo zergatik ez entxegu bat. Hori da. Alba da behintzat entxegu bat, baina bueno, zigor golpe bat ere puntuak tarte hau pixat mozten joatea, betire. Bai, ezin deguna... Egin bat, oraindik bigarren zati oso aurretik dugun. Bai, ezin deguna orain baloi egaldu, edo lehenengo zatie puntun bat gehiaukin bukatu behar du. Hori da, bai jauna. 10 eta 20, minutu bat, lehen zati amaitzeko. Sanboiko jokalari bat, lurrean min hartuta. Eta esan dizuten bezala lehen hau, nik uste taktikoki ondo planteatutako partidu dela. Gu melen
izan barrea behaiek baino asko hobek, eta aprobetxatu behar ditugu hor Hori lortzen ditugu rugbiak ez mentaiak. askotan aririoaren arabera, bagian gauza batzuk ez, baina beti dago aldatzeko zerbait, ez, partioaren arabera. Bai, garbi. Eta beti jokatu dezakezu, itxigo edo irikigo. Hernanin ikusi genuen taldea oso itxi jokatzen, hola planteatzen duan partidua da, Zelaie eta Egualdin asuntogatik batez, eta bueno, ez da ondo atera, hola da rugbia, azken finen. Bai, eta beti ezin da esmatu eta aipatzen duguna, derbiak partidu bereziak dira, hau da ez dira talde bat zer den ezin daiteke derbi batean jakin, ez da sentimentu asko daudelako, lagunak, pikeak, aspaldiko pikeak, zaleak, ez da, partida ezberdinak dira beti, eta ez du kontu hartu eta salborreko partidaz gogoratu gara hori izan baizen pixka bat hor anpordizia behartzuen jarrera edo aktitude aldaketa hori ekarri zuen partida, ez? Bai, garbi. Nik uste hor ikusi zala ordizi rugbi. Taldeak egin daiteketan, uste. Bai, gaur ikusten nahi gara. Eta hortxe, behirriz ere bultzaka lastima hori egin dira. Ez da. Zigor golpe mentaja. Zigor golpea gurea da, baina antxegoa lortzen dugun. Ordiziarrak hor gertu, Bauman Lomax. Pikan gobin behar da, pikan gobi barruraino. Hori da, golpez, kolpe, aurrera joan behar da hor. Gertu gaude entxegu marratik. Ezin dugu baloi hori galdu, zigor kolpea gurea da, baina entxegua nahi dugu. Lapurtu indugu, ez? Ez dakindik, Lapurtu baligute, abantaia gurea zen, ez da? Bai, baina abantaia bukatu dala ematen do. Eta orain kontra. Eta 40. minutua bete da, 10 eta 20. Amarreta hogei. Esan dizuten bezala garrantzitsu ezan puntukin ateratzea, mendik. Puntua gehiago horrekin, baina... Baina, bueno, nik uste... Baina partiduan gaude, 10 puntu ez da mundu bat, eta esan bezala 40 minutu ditugu. Ez da ateratzen baloi. Horretik, ez da aterako baloi hori, gurea da, Kori Simpsonek. Baloia eskatu du hortxe. Baloi hori gurea da, zer egiten dugun. Korik, bera bakarrik. Aurrera egina izan du, ongi, Kori Simpson, metroak eginez. Lastima hor, harrapatu duten, lurrera joan da. Iñaki Suso, eta joan dela baloiaren bila, Sierra Alvarez Deulateren ordiziarra aurrera egin nahian, lurrera joan dau ere. Baloia, ongi hor xapok, hartu. Eta lurrera. Ongi hor, Richard, moagututia, harrapatu dute bera ordea. Zabaldu baloie. Beste aldea, gurea da osoa, ongi hor. Imanol Aldanondo. Ia galdu baloi hori, baina gurea da oraindik, erasoan. Lurrera joan da. Iñaki Suso katzera berriz. Dani Krolek, Sierra Alvarez Deulateren lastima hor. Ederki. Zabaldu baloie. Eizatu bai du. Eta Ikerrek esaten duena, zuloa bilatzen saiatu bargara hor, aldetik alde, gogoratu lehentzatiko arauzko denbora bukatu dela. Ea, aukera dugun, oraindik punturen bat egiteko lehentzatia maitu horretik. Ongi hor, Dani Krole ondinki egin du iez, lastima. Alara ez dugu baloirik galdu, erasoan jarraitzeko aukera dugu, hor ordiziarrak bultza eginez. Lurrera joan gara. Baugan, Lomax baloiarekin lurrera. Zelanda Berritarra ere. Eta pixkena gaino metroak eginez bat. Kori Simpson, Richarretzat. Richarrek ongi utzi dior. Lastima, baloia. Oso ondo taldea. Berriz ere, beste aldera. Ia, galdu dor baloia Asierre, baina gurea da oraindik. Zabaldu baloie. Zabaldu egin behar da hor, alde horretan bakarrik gaude. Ongi, Manuel Aldanondo, oso ostikona. Arriskatu egin da, baina ongi etera, lastima. Ondo, Dani. Ideia hona zen, Dani aztibilida hor ordea. Bida. Bai, norena. Ia, lortu deu, baino kontrarrako oso ona. Baina bai, azkenean ez. Ostiko zurrundu, eta bukatu egin barko da, ez? Bai. Bai, amaitu da lehenengo zatia, gogoratu 10 eta 20 Altamiran. Baina... Oso garrantzitsuen, naiz eta puntuk ez lortu, oso ondo bukatu deu lehenengo zatie. Teitsi horrekin, ez da, erasoan. Bai, oso ondo jokatzen. Bigarrengo zatierako itxura hona ematen digu, beraz gu hau batz, 10 minutu barru, hemen txegaituzue.
Ba, zelaian ditu Sanboiekoak dagoeneko eta aipatutakoa. Iker, lehen zatia uste du zaigu amaiera hori, talde indartsu ikusi dugu, eta hori da, bigarren zati honetan ikusi nahi duguna, tartean ditugun 10 puntu horiek, 10 puntu horiei buelta emateko, ez? Bai, nik uste oso ondo bukatu dugu lehenengo zati, eta orain, ea bigarrena ere berdin, eta intensitate berdinekin segitzen duen. Hori da, gogoratuko dugu baita ere, bi taldek 14 jokalariekin, amaitu dutela, lehen zatia. Sanboiekoek txartel gorri batekin, beraz, jokalari garrantzitsua galtzen dute, eta guk, oier, pentsatzen du, laugarren minutuan barruan izango dugula berriz, beraz, hori ere alde dugu, eta ea, zer gertatzen den, Sanboikoak zain, Ordiziarrak ateratzeko, eta, ez dakit, Iker, kopa ere, hasteko da, nola doa, aldatu zuten garai batean, lehendabiziko 6ek edo... Bai, nik uste diela lehenengo 8ek. Lehenengo 8ak hartzen dute parte. Lehenengo 2ak dijozte direkto semifinaleta, eta beste jokatzen dute kuartos de final. Beraz, aukerak ditugu oraindik? Bai, garbi. Gainera Sanboiana esan ezkoa. Ez du la kopa jokatuko, bai? Bai, orain itxoiten nahi gara sanzion bat edo sartzen dien. Bere garaien kajasolek ustete bai esantzola ez ez. Orain dela urte batzuk, talde bat baino gehiago, gogoratzen denboraldi batean 3 edo uko egin zioten. Eta horrek erakusten du baita ere rugbiaren realitatea, ez? Talde motzak, presupuesto gutxi, eta azkenean batzuk esango du begira. Sanboiek esango du, denboraldi ondo noa, liga irabazteko posibilea daukat, ez naiz beste txapelketa batean sartu behar, ez? Bai, eta... Sanzionatu nahi baduzue, baina gu ligaren bilagoatz, ez? Bai, eta kopari ez ezkoa esan die, baina uste dut hor lortzen duten dirukin azkenen egiten dituela viaje guztik gazkinen. Azkenen jokalarintzako komodidade bat gehiago. Ordiziaren noizean behin, adiez, Sevillara, ez? Hori da agian desplazamentu hori gogorna hori bai egazkinez egiten dute, ez? Bai, gero... Dare desplazamendu oso zaie, bai, Bigo adibidez... Lurrun dago baita ere, bai. Basia bigarren zatea, atera dute, baloia Ordiziarrek, tauli da baloiarekin, hor, ies egiten arena kontuz, bigarren zatean horrela atera eta segituan, arriskutsuak izan dira jokaldi horiek, batzuetan kostatu egiten delako, martxe hartza berriz ere, zelaian zaudela eta partida zira, baina bera, geratu dute, eta ea, Ordiziarrak bigarren zati, lehen zati amaiera horretan ikusi dugun jarrerarekin jarraitzen dute bigarren zati honetan. Baker baloiarekin aurrera egin nahian, esan partida bikaina egiten ari da jokalari hau, itxura hona uzten ari da Altamiran gaur. Apikotoa baloiarekin alde batera utzi du, eta hor aldaketa bat ikusi dugu, ez da, 16 zenbaki iruditu zait, jokoan dagoela. Delga da, eta bere ordez, pentsatzen dut, Balsalobre, edo txitsuak utziko zuela zelaia. Ea, joango gara pixkanak ikusten hortzu diren zelaian daudena, Baker baloiarekin kontuz, mugimendu hona hor, eta bai, iritsi egingo da, eta oso berriz ere, aipatu dugu, partida oso nahi egiten ari zela, itxura hona egiten ari zela, eta frogatzen ari da hasieran zerratik nabarmendu duzun, ez? Bai, da oso jokalari taktiko, teknikoa, eta gaina fisikoki gorra ikusten den bezala. Oso garrantzitsua da lehenengo zatin ditugun gauza honak, jerritze egiten saiatu defensan ondo zabalduta, presio honakin, eta linea baten, azkenen, han behaien zortzie tauli jundan bezala bandatik, da azkenen ez galako linea baten igo, ez? Defensan oso garrantzitsua da hoi. Oso garrantzitsua orden hori, mantentzea, esan da gauz puntu gehiago, 10 eta 25, begira zein pozik hasi garen lehen zatia, eta lehenengo kolpea, urrotz, balde bat izan da, apikota berriz ere, eta horrengo honetan, bai, ez du duzte galerik egingo dueni mutiak, ez? Ez du galerik egin, beraz, 2 puntu gehiago, 10 eta 27, Sanboi aurretik, bigarren minutua, bigarren zati guzti aurretik dugu, eta zer demontre, zergatik ez, posible da guztia, talde honekin, guztia da posible, beti, ikusten dugu, lehen da biziko aldaketa, eta asko posten gaituen aldaketa gainera, egia esan, zuk ere Iker badakizu lesioak zer diren, eta ulertuko duzu Josefek anpora etorri zenetik, zein sorte txarra izan duen, ezta? Bai, oso sorte txarra. Sorbalda atera, bi aldiz operatu, eta bueno, sorbalda oso garrantzitsua da rugbin, eta
Hori da, eta lastima hondiena, hortxe Phil Hasford ongi. Harrapatu dute hor, baina baloi hori gurea da, laguntzara oso ongi hor. Galdo egin dugu baloi hori, baina ez. Esan izuten bezala, raka da honen, baloie... Berriz ere berdina. Bai, jauna, ba hortxe, Richard moabututi orain, aurrera egin nahian da biena. Lurrera joan da. Gure baloi hori, Iñaki Suso, ongi. Joan Tudelarentzat, lurrera joan da Valentziarra. Iñaki Suso, Cory Simpson, Xaporentzat, Xapor egin nahian Elorriotarra, indarrez, betiko moduan. Lurrera joan da, berriz ere berak baloi hartu eta berak aurrera egitea erabaki du, lurrera berriz ere. Baloi hori gurea da, ongi hor, Suso, aldamera, Kitschhoffentzat. Hortxe, Ego Afrikarra. Ventaja daukeu. Gizon indartsua, abantaia gurea da. Baloia lurrean, Jamie Txinman hor, gainetik igaro da, eta horixe da, epaiak adirazi duena, eta Oier Goiare zelaira sartzeko prest. Eta aipatu duguna, Josef gutxi ikusi dugu, baina ibilbide oso garrantzitsuan jokalaria da. Baiona jokatu izan du, orezko mailan talde ezberdinetan. El Salvadorren, papel hona iten gaina. Hori da, eta berez talde honi asko emateko duen jokalaria da, eta nik uste guk baino berako gogo gehiago duela, ez da hori frogatzeko bengoz. Eta gaurtxe izango du lehen da biziko aukera, eta Korirekatik. Aldaketa? Arritzen nagoen gauza bada, ze Imanol ikusten duan minduta, baina bueno. Bai, aldaketa arraroa, eta ez zirudien min hartuta zegoenik, ez? Ba horixe izan da aldaketa, Josep Jadar, Zelai Barrura eta Cory Simpson. Kanpora, Xapo gatera bardu. Tuxori, Ordiziarra prest, keinua egin dute, ongi hor, oso ongi Ordiziarrak, lastima, harrapatu dute Asier Alvarez Deulate, aurrera egin nahian Ordiziarrak, Entxeguaren bila doaz. Eta ez dakit, agian aldaketa horrekin abiadura bilatu nahi izan du gehiago indarra baino, edo... Ez dakit benetan. Bueno, ba horixe izan da, eta Ordiziarrak aurrera egin nahian hor, Entxegumarratik gertu gaude. Ongi, Ordiziarra, baloia mugitu aurrera, Joan Tudela, lastima Entxegumarratik gertu, gainean iaia. Entxegua lortu behar da. Ba hortxe dugu, gertu dugu, Entxegumarra gainean gaude, ea 5 puntuak eskuratzen ditugun. Ikaragarrizko borroka dago, baloia mugitu dute, Oier Goia baloiarekin, oso ongi izaldarra, eta hortxe... Bai, eta Entxegua! Eta bai jauna, Entxegua, Oier Goiak lortu duena, egia esan ikaragarrizko indarrarekin bota da hor. Joan Tudela izan dela uste dut. Bai, kasko berdinekin dare eta... Bai, eta nastu egin ditugu, bai, Joan izan da. Bai, ikaragarria Joanek egin duena hor, indarrez bota da, baina bazirudien ez dela iritsi eta urrengo pausuan iritsi da, ez? Bai, oso garrantzitsu, Entxegu hau, eta... Bai, azkenen, Oier sartu da momentu hoberenen. Zelaia, behartzanen. Hori da. Ba, zigor golpea ez barkatu, Entxegua gauzatzeko aukera, Dani Krolentzat, eta berriz ere, ba, biharren zate hasira, bezala, geratuko ginateke, 10 puntuko tarte horrekin, eta ea, hortxe doa, Dani Krol. Bai, jauna, 2 puntu gehiago, 17 eta 27, 6. minutuan, 2. zati honetan. Eta gultz Ordizi, bai jauna, egin behar dugu, lortu behar dugu gaurkoan. Eta garrantzitsua izango litzateke gainera, taldeak konfidantza berreskuratzen jarraitzeko. Gainera, aipatzekoa, Sanboianak ja 4 entzaile sartu ditula, eta bonus. Hori da, dagoeneko bonusa eskuratu dute. Ugaldiz 2, oraindik. Eta beste 2 behar ditugunak partida irabazteko, Iker? Bai, garbi. Garbi dago, hostiko zor, atera dute Sanboikoek. Iñaki Puiadena, lastima ies egin de azkeneko momentu horretan. Azkar, bazirudien azkar aterako zutela, taulik, baina ez, azkenean Tuxa Arrunta aterako dute. López bere lekuan da. Ea asmatzen dugu Iker zein den Zelaia utziuna, bai, bata ere hor da, beraz.
Txitsua izan da zelaia utzi duena eta Delga sartu da bere ordez. Baker, kontuz honekin, erakutsi gorkoan, 2 baino gehiagotan zer egiteko gai den, harrapatu dute. Baloia Katalu indarrena da oraindik. Epaia ez du keinurik egin. Ikaragarrizko borroka dago hor, eta orain bai. Baloi ezan ateratzen, eta pitatu dorraken bota geha da. Bai, norroi botatzen danen, azkenen ez dozten beste... Enbazo egitera bota dela, ez da? Baloia berreskuratzeko intentziorik gabe, edo ez? Oda, enbazu egiteagatik. Makileta botako dute. Joño, boto egingo du, gainera, eta 3 puntu gehiago izango lirateke, zaigu gustatzen? So garrantzitsue. Hor golpe ez egitea, eta batez erdin, ze azkenen makileta sartzeko oso erresa. Eta orain hor, eserleguan daudenei begira, Jeremia Espalumbo ikusi dut, min hartutan dago Argentinarra. Bai, sorbaldan ezakit min hartu zon, eta ezakitzen bateako dauken egia esan. Berki, haure falta motako du, egin bat, aurten defentsan egiten ari den lana, ikaragarria delako, ez? Bai, beti karakter duen jokalaria da, eta defentsan, taldengatik muturra usten da. Hori da. Sartu du, oraingoan ere, apikotoak eta 17 eta 30 markagailuan. Zaleak alare gaurkoan gehiago nahi dute eta hortxe daude oiuka. Dani Krolek aterako du ostikoz. Goratu Kori Simpsonek zelaia utzi duela eta Josep Jadar sartu dela bere ordez. Baloiaren bila, Jamie Tximan, arazorik gabe. Anpordizian izan zen, pasa den denboraldian, Sanboien dago gaur egun. Eta denboraldi bikaina egiten ari da gainera. Atzera Garziak, apikotoak ostikoz, baloi horrek gurea behar du arazorik gabe. Ongi hor, Phil Hasford, joan Tudelarentzat, berak egin du. Entxegu eder hori, atzera iaia galdu dute hor. Dani Kroll, ostikoz aurrera, oso ongi australiarra, jokalari bizia da, aztia, mutia, azkarra gainera. Eta hori ere eskertzen da zelaian, ez? Bai, garbi. Oso garrantzitxo gaina ikusi dezu, edozein momentu. Ongi hor, Josep Jadar, aurrera egin aian, indarrez, hau geratzean ez da erreza. Irundarrak, egin ditu metro batzuk lurrera joan da, eta atzera, Iñaki Susok. Zabaldu baloie. Hori xea Ikerrek eskatzen du, eta hori da egin nahi zutena, baina ies egin dio. Bauan Lomaxi, ies egin dio baita ere Richard Moabututiari, alare azkenean berreskuratu baloi hori. Ongi hor. Hor diziarrak, pixanaka. Zelaiaren jabetza. Ventaja daukeu gaina. Berreskuratu nahian, abantaia gurea da, eta bai. Bazirudien azkarraterako zuela hor. Baina garrantzitsue olako momentu baten ez dakiguna jokoen ondaon, lasaitzea eta hastea fase estatiko batetik, tuzo batetik adibidez. Galare, ona da, Iñaki egin duen keinu hori, hau da, bai, fase estatikoak lasaitasun bat ematen digu, baina bazpare keinua egin, ez da azkar ateratzeko keinu horrein, ikusteko nola duden besteak, ez? Bai, eta ikusten badezu... Eta hor azkar erabaki, eta Iñaki horretarako mutil bizkorra da, eta erabaki leku hartu dauden edo ez, eta leku hartuta daude, geratzen naiz eta lasai ateratzen dugu. Bai, ohitura asko dauke xapok itea. Bai, ez da? Bai, beti aterako detez eta aterako ikusteko defensa eharreko lokatzen da. Nola dauden, hori da. Ergi, Batuxa, Igerrek esan bezala, fase estatikotik hasiko dute berriz ere jokaldia. Xapo prest, epaia hor adierazpenen bat egiten ari zaie jokalariei. Atzera azkenean, ongi, Kishofek baloia, aurrera egin nahian, ongi hor Molbidez Ordiziarra, kostatzen ari zaie, baloia atera eginda. Iñaki Susok atzera, Iñaki Puiaden arentzat, Ordiziarra aurrera egin nahian, baina ez, jokala epaiak barkatu, jokaldiak geratu du. Berai eroizaiela baloia, ez dakit, ez, arrebes. Egin daun keinue, arrebes, esan do, Sanboiana eroizaiela baloia eta guretzako zalamelea. Baina ikusten danez... Alderantzi zen. Bai. Beraz, melea Sanboirentzat izango da. Bai. Bueno, horrelako meletatik aterata egin ditugu gaurko jokaldirik gaurenak, Iker. Hauxe da nahi duguna. Belak beraien alde eta guk buelta eman. 12. minutuan gaude, 17 eta 30. Eta Garzia, baloia, barruan sartzeko prest. Bultzaka ongi Ordiziarrak hor, ongi. Meleak bira, eman du hor. Ostiko, zapikotoak. Zigor golpea gure alde. Oin, lasai eta... Eta zer egingo dugu, Iker? Ea, venga, apostua. Bota edo tuxaren bila, zer egingo dute?
ni tuxaren bila jongo nintzen. Ni ere bai, oraintxe bai. Gertat denbora dago, eta bueno. Hori da, minutu asko ditugu aurretik. Melea, ba, ideia hona da. Melea aukeratute, begira, etzeko okurritu. Hirugarrengo aukera, hirugarrengo aukera. Melearen bila, eta bai, egia esan ikusita taldea aurrean nola dagoen gaur, erabaki hona da. Lehen aldaketa egin dugu. Eta nik uste, oraintxe hasiko direla eserloga mugitzen baita ere, ez? Bai. Hortxe, bultzaka, Ordiziarrak ongi. Baloia bideratu nahi zen hor Barruti Richarrek oso ongi egin du alde. Lastima, Beikerrek ederki izatu du, ikusten dugu defentsa lanetan ere ederki biltzen dela. Abantaia gurea da. Indartxor Ordiziarrak, 22 marra barruan, burrokan. Aurrera egin nahian. Ongi, oso ongi, Richard lurrera joan da berriz ere. Baina metro batzuk egin ditugu, entxegu bat behar dugu. Ongi hor, lastima, bigarren lerrotik indartxu sartu da, eta iritsiko tezen, gainean, marra gainean behar du. Ordiziako jokolariak. Ea hortik atera eta beste mugimendu bat egiteko aukera izaten dugun. Ezkerreruntz jokatu behar du, bida joan. Ezkerra bai, baloia eskatzen ari dira. Lekua dago, baina lehen da bizi hortik atera egin behar du. Gainean behar dute, Iker. Bai, marran bertan. Jarraitzen dute hor, ez dute amorerik ematen, baloia eskatzen ari dira. Joan Tudela eta konpainia beste aldetik. Eta bukatua jokaldia. Melea pitatu dugu. Eta melea. Bai, hoi da, entxegu marran gainentzare da, baina ez dezu posatzen uzten. Eta horren ez bai, ezin badezu posatzen. Bertan zaude, baina ezin ezkoa baloiak lurra ikutza, ez? Bai, esaten da baloni jugable. Orduan kasu horretan, melea, erasoan zegoen taldearen zat. Ederki. Oso garrantzitez, mele honetan... Joan Tudela asarre zegoen, baloi eske eta eske ez da. Bai. Mele honetan aurrera inidezkeo eta golpe bat lortu ezkeo, igual posible dengo litzateke entxegu. Oso gertu gaude eta horrela den. Babit aldeak leku hartzen, 15. minutua, oraintxe, puntxu genuenean. Gogoratu, 17:30 eta Ordiziako zaleak, bultz. Hori da, eta ikusten dugu, bultz egiteko pres beste bat beroketak egitera, Ekaitz Sadaba. Ongi Ordiziarrak erasoan gertu, orain ere gainean behar dugu. Aia, iritsiko tegara. Zigor golpea berriro ere. Abantaia gurea da, ez da, Iker? Bai, nik uste dut ja garai izango zala zigor golpeko entxegue bitatzeko. Hori da. Nik uste dut behin da berriz ari die. Gainean gaude behin eta berriz. Bai. Alare, hori adirazte epaiei kostatu egiten zaie normalean, ez? Bai. Eta galdu egin dugu azkenean. Baina, bueno, bentajakin gare, bai, lasai. Orain beste mele bat. Eta berriz leku erreinera, eta ea behingoz, aipatu duzun hori, ez da? Bai, zigorrelpeko entxegua. Hori da. Zigorren txegua. Zigorren txegua. Ederki, aurreko denboraldean pare bat izan genituen alde, gainera. Bai, hoi azkenen, nik uste den mele honetan berriro aurrera botatzen badeu, eta zigor golpea pitatzen badeu, ja, pitatu beharko lukela, zigorren txegua. Eta hoi oso ona izango zen guretzako. Bai, pospuntu gehiago izango liratekelako, eta berriz ere, beno, gertuago behin ipein. Bai. Berriz ere, melerako pres, bi taldeak, berriz ere entxegu marratik 3 metrora, Jagisuso baloiarekin, ez bertan bera utzi du melea, epaiak. Eta badirudi su txiki bat egin dutela hor, guztiak batera jartzen dena, zema ke ateratzen den hortik, Bai. Hotza egiten du gaur zelaian. Baina agian Rubirako eguraldi hobea izango da, beroa baino, Bai, garbi. Eta kolpetarako, eta betire hotzak laguntzen du, Garrantzitsu euri ez, euri egiten du momentun ja... Hortxe, bultzak Ordiziarrak ongi, gainean behar dugu berriz. Ez. Galdu egin dugu baloi hori. Lastima, ikaragarri gertu genuen entxegua. 5 minutu igaro ditugu hor, marra gainean iaia.
Ez dakitena da dudosoa izan da, Richardek hanka azpin balin badauke baloia ezin da, eta nik uste dut Sanboianako jokalarie bota dala baloi bila. Berak azpian zuela. Bai. Bueno, aztu erabaki, epaileak, edo ez zaio iruditu hori horrela zenik. Eta zaleak gogoz, gaurkoan hotzari ere kontra egiten, ordizi, bultz. 18. minutuan sartzeko gara, 17:30, Xapok aterako du, ongi gertura, Asierrentzat lurrera joan da, ongi hor, Kitschhoff, aurrera egin aia, jende gehiagi zuen aurretik hor, Zindo baloia egiteko ere. Burrukan bitaldeak, baloi hori gurea da, eta epaiari ez zaio gustatu hor. Zer gertatzen ari zen? Irudi hor txorkatian min hartu duela Sanboieko batek. Linierak pitatu dio zigor golpea. Zigor golpea kontra. Bai. Lastima. Hain gertu egon da gero, Pena. Bai, eta egin bat hainbeste denbora, ez? Hortxe zaudenean, min ematen du gero, emaitzarik ez lortzea. Dani Kroll, ostiko, zerura, metro askorik ez ditu egin hor. Eta gainera berai hartu dute baloia lastima. Apikotoa, galdemenera iriki du, Amaika zenbadiarentzat, Kuenkarentzat. Baloi hori kanpora. Eta orain, behaien zelaien. Eta berriz saiatu behar du, ez da morerik eman behar. 17:30. Ze partziala, edo, azkarregi? Zai, gustatu Xapori erabakia, azkarregi ateratzea? Bai, nik uste baietz. Eta beraiek bi jokalari gutxikokin, Txartel gorria eta nik usten dugu lurrean dauna, nik uste... Aldaketa eskatu beharko dutela. Bai, basalaurre nik uste dala. Lastima hor, Tuxa gaizki. Taulik, berresuratu baloia, epaia jokoa geratu du berriz. Eta ez dakigu, aldaketa egingo duten, ez du itxura honik. Bai, lehenengo lerroa danez, eta mele bat izango danez urrengo jokaldia, orduan denbora gelditu behar du. Lehenengo lerroa dago lako lurrean. Hori da, irurak egon behar dira prest, edo zein meletarako, eta lurrean badago, itxaron egiten da. Beste dozein jokalari ondaik lurrean, baina lehenengo lerroa balin bada eta mele bat daukeu. Denbora geratzen da. Eta horretan gaude, horrelako batean baraki beharko dute, aldaketa egin edo, ez da? Bai. Ez gara hemen egongo ordura orden zai. Ekaitz Sadaba motzez jazten ari da, bera izango da zelaira sartzen urrena. Eta zalea, pazientzia baitzen ari zai, hemen zai. Eta bai, aldaketa izango da, ez? Zelaitik atera dute. Beste lehen lerro bat beharra dute melerako. 18 prest. Petit dugu. Eta bera sartuko da. Melera. Eta bat zemak egu, balsalo horre da, Iker? Nik uste dut, baiet. Bai, bian ikusten dugu, beraz, bai, balsalo horre da. Garrantzitsua hain lehenengo melen, sartu da lehenengo lerro. Ez da balsalo horre? Ez? Ez, sartu dena delga zen. Bigarren zatia ziren sartu den delga zen. Beraz, oraintxe, balsalo horre López eta Petit ditugu aurreko irurak, Sanboieko taldean. Hortxe Iñaki Suso, baloia sartzeko pres, melea martxan, baloia atera du ongi hor Richard Moaututia aurrera egin nahian, baloia aldamenera, Dani Krolentzat, lurrera joan da, geratu dute, baloia atera nahian, Iñaki Suso, aldamenera, Asier Alvarez deulaterentzat, hauren lurrera, baloia atera nahian dabiltz, burrukan ordiziarrak, ongi Iñaki Suso, Richard Moaututiarentzat hauere izatu dute, baina zaila da Richard geratzea. Berriz ere, baloia mugitu behar dugu, guazen beste aldera, eta ez, epaiak jokoa geratu. Eta 17:30, jarraitzen dugu, 22. minutuan, demora bukatzen, ari zaigu Iker. Bai, entxegu aldoktu behar aldeun bizkorren. Hori da, geratzen den denbora horretan posible. Bai. Izateko partidari buelta ematea.
Hala ere, aurrugbia eta edozein momentutan edo zer gauza. Edo zer gauza gertutu daiteke hori ere. Eta ikusita gaina... Gauza rarogoak ikusi ditugu. Bai, eta gaina ikusita, partidu garbi dominatzen ari gala. Bai, egia esan denbora da. Entxegua sartu dute, bigarren zatea ziren, eta ordundik beraien zelaian egon gara beti. Beraz, melea izango da Sanboirentzat, Ordiziarrek buelta ematen dioten. Barrora sartu du Garziak, Ordiziarrak gaurkoan nagusi dira zalantzarik gabe meleetan. Baloi hori, bai, erreskuratu du, Richard Maututia, jokaldi polita egin dute Ordiziarrek. Eta orain baloi ezabaldu behar da. Eta ez dakit lortuko dugu, baina merezi dugu ensaio bat, zalantzarik gabe. Hortxe, xapo, lurrera, entxeguaren bila, joan beharren gaude. Burruan jarraitzen dute Ordiziarrak, ongi hor, metro bat gehiago, metroz metro iritsiko gara azkenean. Atzera, Maututia, baloiarekin. Lurrera hau ere. Bauen Lomax, lurrera joan dena. Iñaki Susok atzera, Dani Kroll. Honego ongi hor. Josep Jadarrentzat lurrera joan da Irundarra. Baloi hori gurea da. Jokoz kanpokoa. Mele bat eskatu barra orain. Bai. Melea eta barru. Partida doan bezala. Egokina horixe izango litzateke. Eta hemen badirudi ostikoa nahi duten galdetzen ari dira. Baina ez. Makileta. Makiletara botako dute azkenean. Bai. Kostatu zai erabaki hartzera. Baina makiletara botako dute. Bai, garbi dominatzen ari gara partidue. Bai, bueno, 3 puntu gehiago. Tartea mozten da, 3 puntu, 10 izango lirateke. Orain dik 15 minutu geratzen. Garbi dago, entxegu bat behar dugu dugula. Orain edo gero, entxegu bat beharko dugu. Edo bi. Bada Nikrolek, botako du ostikoa. Barrura, 3 puntu gehiago, 20 eta 30 markagailuan. Eta orain bai, Ekaitz Sadaba irtengo da. Pentsatzen dut Xaporen ordez izango dela, ez? Bai, nik uste dut baietz. Hori izango litzeke aldaketarik logikoena. Eta orain melen ondo ibalimaga, ea refuerzo batekin. Hori da, pixka freskotasun gehiago, oraindik indar gehiago. Horixe da, Santosek egingo duen apustua, ea ongi ateratzen zaigun. Ostiko aurrera. Ordiziarrentzat arazorik gabe, Dani Krolentzat. Urrundu egingo du baloi hori. Zerura. Ez da kanpora, bai, kanpora joan da. Ekaitza sartzeko prest dago, baina paiak ez du baimenik ematen aldaketa egiteko, orain bai, sartu da. Bogan Lomasengatik. Eta Bogan Lomasengatik. Bai. Bai, egia esan minutu mordoa jokatzen ditu, honek ere deskantxo pixka beharko du, ez? Eta lesio batetik dator. Baita ere. Garrantzitsua pixkanaka sartza. Han ikusten deu nola kendu ditun botak, txorkatile eukido gaizki. Ederki, Ekaitza doa naparra orain aurrean. Lehen lerro horretan laguntzen. Eta pikotoak hor baloia galdu du gurea behar du horreko. Gixapo, egia esan partidu ederra egiten ari da gaur Elorrio tarra. Ongi Asier Alvarez deulate. Ies egin du oso ongi Ordiziarra atzea. Oso ongi utzi dio baloia Iñaki Puiadenari. Lastima, lastima. Arrapatu duten jokaldi polita zen. Eta hori txartel horia dela nik uste dut. Azkenen indona izan da guk indoa zen aurreaka. Eta baloie... Hortxe, liskar txiki bat, zelaian, lasaitu dute. Eta norentzat, diozu, txartel horia, izan barko litzatekela? Nik uste 15 izan dela. Bai, azkenen Iñaki Puidaden aldurrea junda, plakadoreakin. Eta bea, jundat baloia hartzea, ja raka formatuta da honen. Eta aurrea gindoa zen eta entxegua izateko jokaldi bat zen. Hor nik uste dut antijuego eta txartel horia dela.
Ba, ea. Bai, ematen du baiez, deitu du, jokalaria deitu du. Eta orain berriz nire ustez makileta. Berriz, Nik uste orain arte melearen alde egin duzu, agian bai bada garaia puntua lortzen joateko, denbora bai, bukatzen ari delako, ez? Bai, 13 minutu dauzkeu, ez dakit. Zaila da holako situazio baten. Erabakiak hartzea, bai, jauna. Bai, azkenean bat edo beste, ez da gizulako zer gertatu behar denez, bai, apustu egin behar da, eta ea zer egiten duten. Ba bai, txartel hori erakutsi diote, 15. 15 da, Puig, Ikerrek ongi esan duen bezala. Eta beste jokalari bat ikusten sartzeko prest, eta Mikel Aizpuru ere sartzeko prest. 20 zenbakia sartuko da Sanboiren lerroetan. Txibeiz da. Eta zelaia utzi duena. Bederatzia, Garzia. Bederatzia Garzia. Bai. Beraz, erdin melea aldatu dute eta dirudi guk ere berdina egingo dugula, ez? Ostikoa! Ongi, Dani, 3 puntu gehiago. 23 eta 30. Eta orain bai, entxegu bat behar dugula. Garbi. Ez da gehiago. Bai, da, askotan, eta gian errubitik kanpo gaude jendeaz, entxeguekin obsesionatzen gara. Entxegua lortu behar da. Aurten ikusi egun partidurik oberena, Salgorren aurkakoa izan zen. Eta makileta irabazi zen. Eta makiletara irabazi zen partidua, hau da, ez? Bai, beti esaten da. Ez da beharrezkoa, ez da ere, ez? Pixkanaka sartzen bazoatz, puntua dira berdin. Beti esan da, gaur egungo rugbin, ostikatzaile bat dauken taldea, plus batekin jokatzen da. Plus batekin hasten dela partidu guztietan. Ba hortxe, Phil Hasford aurrera baloi hori. Ostiko osona. Eta guk ostikatzaile hon bat dugu. Bai. Beraz, probetxu atera behar dugu. Kanpora joan da baloi hori. Eta, zalei, etzai gustatu. Epaiaren erabakia. 10 minutu geratzen dira partida amaitzeko eta gogoratu 23 eta 30 Sanboi aurretik. Baina bigarren zati osoa beraien zelaian daramagu, beraz edo zer gauza gertatu liteke oraindik. Partida irabaztea merezi dugu, ez? Nik uste baietz, nik uste merezi dugula. López, kostatu zaio, tuxe ateratzea, ongi hor, oso ongi. Joan Tudela, honek bai ez duela sekula amorerik ematen. Hortxe, baloi atera nahian, Kitschhoff baloiarekin, lurrera joan da Ego Afrikarra. Baloi atera nahian dabiltz bitaldeak. Bultz eta bultz, pixkanaka, hori da bidea. Iritsiko garazkenean, Dani Kroll atzera, Richard Magutotearentzat, aurrera, lurrera Richard. Ezin dugu baloi hori galdu. Segi, zabaldu baloia. Dani Kroll ongi, oso ondo Kitschhoffentzat. Lastima, gaizki askatu du baloia Janok. Eta berreskuratu dute Kataluindarrek. 21 zenbakia, orantxe sartu den Txibeiz. Izango da Ardimelea hemendik aurrera. Ostiko, 14 zenbakia, balo, dugu. Dani Krollentzat, Dani Krollek aurrera, oso ongi Australiarra, lurrera joan da. Esatekoa, 14 zenbakien hil baro, Espainiko seleziokin ibilitako jokalari badala. Beraz, konstiente izan gaitezen, ez, talde honek duen mailaz. Eta nori ari zaion gaur gauzak oso zail jartzen hanpordizia. Ni jartu du xapo, baina. Hau bai dugula, gorra, harria baino gorra mamutila. Eta hortxe garraitzen du, Mikel Aizpurua sartuko da zelaian. Eta Kitschhoffek hor zauritxoren bat egin du. Edo, bai, sutur inguruan odola du. Kanpora baloi hori zuzenean. Ostiko dena, Eta Mikel Aizpurua sartzeko prest. Iñaki Susoregatik aldatuko dute, bai horixe, besarka da bien artean, eta goazen aurrera! Lópezek aterako dutuxa, atzera, hortxe Txibeizentzat, honek aldera, Apigotoarentzat, Beikerri honek baloia, kontuz, Ioriarekin. Zigor golpea. Eta ongi hor diziarrak hor. Hoi, pitatu diona izan da, plakatu ondoren, baloie lurren utzi gabe, berriz altxatzea. Jarraitzen saiatu, ez da, behin plakatuta baloiak eratu egin berra, eta guazen hortik joko astera berriz.
Bai, lurrea erortzen bazea plakatzaile gabe, orduan bai altxatu daikezu. Baina plakatzaileekin erortzen bazea, baloia utzi eta gero altxatu. Eta gero altxatu. Ederki, bai, ikusten dugu hor beste aldaketa bat. Horritziaren lerroetan. Hogei zenbakia, Joanes Mujica da. Bai. Ez dut ezagutu, kaskoarekin. Eta... Bai, Jano odola. Eta bai, ez dakit, agian zauri aldaketa bakarrik izango den, edo... Bai. Bai, ez da? Nik uste dut Jano oso partidu egiten nahi da, eta ikusten dugun bezala, bai, saiatzen nahi dira lehenengo... Isten, ez da, zauria isten, bai. Berroizera atera dira. Ergia, bitartean Joanes Mujica ormeztegiarrak hartuko du lekua. Eta denbora bukatzen ari zaigu lagunok, 7 minutu, 23 eta 30 markagailuan. Eta bultz, ordizi, guazen aurrera. Hortxe baloiarekin. Beraien zelaian jarraitzen du, baina aspaldiz gara entxegu marrara gerturatu. Entxegua edo ostikoa, baina tarte hau murrizten, joan beharrean gaude. Atzera baloia. Asier Alvarez deulateren lurrera joan da. Bi taldeak burrukan. Ordizarrak metro aurrera egin nahian. Baloia gehiagin mugitu gabe orain honetan bai, Dani Krolek Jusefek atzetik zetorren kainoi baten moduan. Nik uste dut hoi baino dena jokoz kanpo garbi ondala, Behaien aldetik. Ba ez du horrela erabaki epaileak eta berreskuratu egin dute gainera baloia. 23 eta 30, 34 minutuan, 6 minutu, bigarren zatia partida amaitzeko. Eta zigor golpea, eta botatzen saiatuko dira gainera. Ba, pikotoa motz geratu da 3 aldiz. Eta urrun da hori, Bai, oso urrun. Sartzen bado, 10 puntua jartzen die, eta partida jaia esan dezakegu bukatuta, egongo zela. Apustu egin dute, ea zer egiten duen. Ez da iritsiko baloi hori, ongi! Dani Krol baloiarekin, eta guazen erasora. Aurrera baloia, bote txarra eman dior, metro batzu galdu dituzte, apikotoa berriz ere, ostikoa zerura, Phil Hasford baloiaren zain, presioan ongi, Tauli eta kompainia, arriskatu egin da hor asko, Phil... Eta bana izan da, beraiena. Eta hori adirazi du. Bai. Ederki eta eskerrak. 4 minutu, denbora agortzen ari zaigu. 23 eta 30. Eta melea izango da. Kitschhoffekin lanean jarraitzen dute. Badirudi amaitzen ari direla, eta abintza azkeneko minutuetan barruan izan daiteke nego Afrikarra. Melea, taldea burrukan. Ongi Richard. Aurrera egin nahian, baloi hori aurreratu egin behar da, nola edo ala. Atzera eta arain bai, ostikoz, ez, aurrera egitera baki du, arriskatu egin da. Mikel Gartziari ez dio lan ederra utzi hor, Dani Krolek baloi horrekin. Baina gu jarraitzegu baloiarekin, Joanes Mujica zen orain aurrera egin nahian zebiena, lurrera joan da Ormaiztegiarra ere. Atzera, Dani Krolek orain bai, ostikoa. Oso ona, ostikoa. Bai, baina harrapatu du hor. Lopezek. Ostiko, Zamalau zenbakiak, Barok. Aurrera. Dani Krolek heldu du, ongi egin du ies. Plakaje horretatik, lastima Richarregor. Enbazu egin dio. Lastima, 3 minutu. 23 eta 30. Joanes Mujica kanpora. Janoko Kitschhoff sartuko da berriz ere zelaian. Oso garrantzitsue, mele hontan baloia lapurtzea. Bai, denbora gehiagorik ez dugulako.
Hau da, orain egin behar da egin beharrekoa. Eta ikusten dugu 15 makialen txartel horiarekin kalera joan dena, sartzeko prest dagoela berriz ere, Puig. Melea, martxan, Beikerrek atera du hortik, baina ez. Pasillotik atera da. Pasillotik atera da, errepikatu egin beharko da. Pena da, baina ez dugu merezi, partidu hau galtzea. Ez, baina ez dakit irabaztearen merezi dugun, ez? Nik uste dut, galtzea ez. Nik uste dut partidu azkenen gure posesioa guk izan deu eta oso ondo jokatu deu. Bigarren zatian, lehen zatiaren maira eta bigarren zatia, beraien zelaian pasa dugu, baina lehenengo, bigarren zatia hasieran sartu diguten etxegu hori, kale, hau da, despiste bat izan dugu, baina etxegua sartu digute. Eta hori ere... Dropa sartu du behaien apertura. Sartu egin du. Bai. Apikotoa izan da? Bai. Ez du, zigor golpean asmatu partida guztia eta dropat sartu hartzu erorain gizonak. Ba, 23 eta 33, minutu bat faltan. Beraz, gutxi dago egiteko hemen. Zaildu Anpordiziak partidu honetatik zerbait ateratzea. Mendik. Phil Hashford baloiarekin. Saiatu da, baina hiruren artean harrapatu dute hor. Bizkor jokatu behar da baloi hori. Azkar atera behar da, baina bai, azkar ateratzera bakidu Mikel Aizpuruak badoa, aldameira ongin Dani Krolentzat. Eizatu eta lurrera botatu dute. Berriz ere Mikel Aizpurua baloi bila, laguntza eski dabil, ongi hor. Joan Tudelarentzat. Denbora bukatzen ari zaigu minutu bat. Bonusa lortu behar du behintzat. Minutu bat besterik ez da geratzen. 3 punturekin eskuratuko genuke. Bai. Defentsako bonusa Beñipein. Ongi hor, Ordiziarra, Richard Maututia, lastima! Baloiak egin dio gainera harrapatu dugu, baina ez. Epaia jokoa geratu azuen dagoeneko. Eta 20 segundo. Partida amaitzeko. Zaleak ere ez dut amore ematen. Oiuka, Ordizi. Ba ez dakit, nahiko izango den gaurkoan horrekin. Pena bat izango ditzateke, Ba bai, pena bat izango ditzateke, eskutsik geratzea. Baina, bueno, kontuan izan dezagun baita, gaurkoan aurrean genuena liderra dela. Hau da, ez? Uste taldeak itxura ona eman duela. Nik uste oso itxura ona. Eta beti guk partida irabazte eskatzen dugu, baina konstiente izan barra baita ere aurrekoak ere jokatzen duela, eta kasu hauetan gehiago, ez? Horrekoan Salvadorren aurka egin zuten handia izan zen, errepikatzea hor politia izango litzateke, baina... Oso, ondo mutilek. Berreskuratu dute, baloia? Bai, mele baten, zigor golpea lortu deu. Eta barrura, sartu egin behar da baloi hori, eta behintzat bonus puntua izango nuke. Ez da asko, baina denboraldi bukaeran, asko gogoratzen gara beti bidean galdutako bonusez. Bai. Azkenean puntu batek tarte handia egin dezakelako. Ea makileta sartzen ondanik eta behintzat bonuse lortzen duen. Eta nik uste, ostik hori bota eta partida maituko duela epaiak, ez? Bai. Pena da, partidu da bukatzea, egia esan, baino. Ba bai, ilusia izan dugulako, partida osoan zer, buelta emango ziotela, ez? Lortuko zutela, ez? Bai, pena izan da, bigarren zatia hastea, behaien entxegu horrekin, ba, bigarren zati guztia dominatzen egon galako. Bai jauna, Dani, bai jauna, barrura, 3 puntu, eta amaitu da partida, ba, zer esango dugu? Zalak ez daude gustora, baina, bueno, bonus abintza eskuratu dugu, 26 eta 33, eta denboraldi asko dugu aurretik, eta hau da bidea, ez? Bai, nik uste dut, hola jokatzen, ba, Sanboiei gaur egin dien akats txikiek kenduta, partide irabazteko azala. Eta horrela jokatuta, beste talde batzuen aurka puntuak etxean geratuko dira. Bai, eta bida liderra gendun aurren, eta bida ze papel politia indun. Nik uste taldek gaur merezidola denok esatea oso ondo indezue mutilek, eta nik uste hau dala bidea, zuk esan bezala. Ederki, ba,
Mila esker, Iker, gaurkoan ere gurekin izateatik, eta zuretzako ere, hau da bidea, gustora egon gara zurekin, gaurkoan komentarista lan hauek egiten, eta aurrengoan, hemen izan entzarenean, 5 punturekin. Joaten garen etxera, ez? Hala dan, bai. Eskerrik asko zuei. Ba, mila esker, Iker, eta mila esker zuei baita ere ikusentzuleo, gurekin izateagatik, bai Goierri Telebistan ikusi gaitu zuen hoi, baita streaming bidez ikusi gaitu zuen, eta nola ez, moltas gracias. También a los que nos habéis visto de Samboy, que sabemos que sois más de uno, habéis tenido suerte, la siguiente vez no será lo mismo. Eskerrik asko, guztioi, eta ongi izan!